Argiaren podcastak <coughs> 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 Kaixo de hoizar moduz honi zarataka hitz deitzen zaio eta e hori ez dio eta bisatu eta orduan fatalen zuten da. Gau zaratari buruz hitz egingo dugu eta programa osoa horrela egingo dugu, tonu honetan eta zaratak egiten. Ez baduzuentzu nahi bat sentitzen dugu. <coughs> <coughs> hori omen da zarata. Egin duna entzun nahi ez dena, baina entzutera behartzen zaituena. Oso, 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 oso tapoi onak behar dira, zarata ez entzuteko. Obe da entzuteko pres dagoen jendea topatzea, baina bide guztiak dira zilegi isilaraziak entzuteko. Egin zarata, xuxurlak entzuteko bezain adi jardakizkizun lortzen duzun arte. Eta gero bilatu zarata egiteko beste arrazoi bat. Jarria sintonia! ハハハ[笑]

Eh, ondo, bai, pozik. Eh, bueno, kaixo, guzti hoi, eh, e, beten e, podcast honetara. Eh, gaur, Josu Simun, bilela betia ekarri dugu gurekin zaratari buruzitza egitera. Horain dikonturatu ez baldin mazarete, zaratari buruzitza egingo dugula. Eta hori, kaixo, zer Opa, nio ondo. Ondo. Gustere? Zepo, zanskarrik asko, etortzearen, gurera. Zubari, bueno, e, men, eh, zuek eta guk badakigu. Zuk gaur jakin duzu. Egiten dugu lehenengo gauza da, eh, gombidatua, bere wikipediarekin eh, aurkeztu. Beldurtu zara esan diguzulako ez daukazula wikipediarik. Txoin, irubi bat? Wikipedia. Wikipedia. Yeah. Beldurtu zara esan diguzulako ez daukazulako wikipediarik. Baina, eh, bueno, aurkitu dugu informazioa wikipediarra internet ere bai. Orduan, aurkitu dugu, ez da egitu sondo, ze web horretan nik aurkitu nuen baina ez gogoratzen, zuri buruzko deskriptzion nahiko labur bat, gaztelera zegoen, orain euskeraz ere badago. Jo, susibu bilara behitia, mungia mila da maika, arte ederretan lizentziatua. Musikarekin eta soinuarekin erlazionatutako hainbat proiektutan parte hartu izan du bimia eta amaikatik. Soinu interbentzioak egin izan ditu. Adibidez, 2008an Bilbon BBVAko ikusizko eta entzunezko espazioan eskunfun nen desfile baten musikalizazioa egin zuen. 2008an, hori ah, 2008an. Eta gero, 2008 amairoa malau eta maosta amaseian, EITB kultura transiteko sintonia ere egin omentzen zenuen. Bestalde, belako eta lukiek musikataldeen sortzaldetako bat ere bazara, Eta bertan, hainbat kantu zukeko itzi izan dituzu, eta horreko gauzak. <risa> <risa> eta gutxi gara bera nik hori ulertu dut, ze gauza asko zeuden, baina enintzen asko enteratzen. Oso teknikoa zen. Eta gero. Belako eta lukiek, ja, zu pertsona bezala baino, garrantzitsua guak omen dira, eta ba daukate. Wikipedia, orduan hori. Alde batetik, e, belako, postpunk musika egiten duen mungiako talde bat zarete, edo da. Eta beraien e, abesti gehienak ingelesez badira ere, abesti batzuk euskaraz ere sortzen dituzte. E, bla, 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 bimia eta maikan sortu zen, no seke. E, garna markadako New Wave estiloan inspiratua. Eta zarete, zu, Lorenekan ebilela beitia Lander Zellakain eta Chris Lizarraga. Honek, azken honek, bada daukau ekipedia. Eta gero, lukiek taldea, bimia eta sortua mungian hau gehiago rock musika talde bezala identifikatua. Eta bertan zarete, bos jende desberdina, <tiprisa> zu, Antion Goikoetxea eta Cristian Rodriguez. Naikoa? Momentuz dana, ondo. Bale. <tiprisa> Nik e... galdera bat, zer dira soinu interbentzioak, emanaldiak <tiprisa> en general? <tiprisa> bai. Ez dakit, ez arte erratatik urte da eta, bueno, horretan eh, ondo geratzen dire horrek. Ja, gauza raroak, no? Zain, eta bai, bai, karo. zu. eh, musika egin zuen, pues, ez da ondo gelditzen. Eh? generiko egia, como edo norke <laughs> <que> ah. <laughs> egiten du, no, musika. Teknikoa vale. guai, zago. Yeah. Vale, bueno. zer bueno. gaituko zen eoke? gure zure orkestpenari <laughs> <laughs> Zer falta izan zaigu? Ez dakit. Ez, nik naiko nahiko ondo izan zuela zehatz, dana egiek. Osa, karo, honetan eh, amar baino gau, amabostu urtaten ez gau segiago. Karo, karo. Bai, bazkaldu eta faldu beti, gozaldu bat, batzutan ez. Batzutan be, berandu izartuten azalako, baina... hor dauda nahi, eh? Bale. Afaltzen du eta baskaltzen du, oso. ondo. Bai. Eta hortzak garbetzen ditu batzuetan, ere bai. <laughs> <laughs> bueno, hortaz, osondo, eh, osan eh, aurkezpenak egin eh, da, eh, sartuko gara mamian, ondo e, eh, iruitzen bazei zuen. bezala, eh, musika, oza, musika zez, e, gara gaur, baina, bueno, musikari bat ekarri dugunez gero, ba, musika zere eh, arituko gara, gero itzaingo dugu eh, musika zarata mota bat den, edo zarata den musika mota bat, edo, bueno, komentatuko dugu gero. Baina, ezertan hasi e, aurretik horretik, e, nahi zugu, e, beti esaten da ez, e, musika e, egin alizateko, e, zarata asko egin beharko dela e, aurretik ez, edo, bueno, egin behar direla, gauzak ondo egin alizateko. Eta hori, nahi dizugu galdetu, ba, zein izan den zure bilbidea e, gizartera musikari bezala agertu aurretik, ba, zer egin zenuen, nola du zinen musikari izatera, nola bete Ba, bueno, nik musika ikisi eguen, ba, herriko eh, musika eskolan. Uh -huh. Ba, musikala eta instrumento piano ikizin eguen. Gero gitarra be joten hasi nintzen. Baya, baya berez, ni ez nazi zen nioz eh, bat petra bea instrumentu ekaz, eta baya hasi nintzen, bueno, punk edo post-punk taldeak entzuten, eta berez, emoten zeuen hasikera baten nahiko erreza sala joteko edo edo nok itxeko musika bat emoten zuela da zala, ez? Zer, kar, ni igual pianoa gause klasikoak eta joten, eta partiturak irakurtzen, eta f, niretzako hori izan, apur bete, ez dakiz beste, beste izkuntza bat bezala, eta ez nebuela oso ondo ulertuten. orduen hau, e, musika e, zarata, sarata, e, sarata e, emoten musika honek, eh? bueno, zeuen emoten zara eta gaur egunez, baina emoten zeuen akzesiblea ba, niretzako, eta horrek erain jazten, izan den, ostia, ba, in inberdan dik be, hola zer, edo, izen gona eskapazitxeko, eta, eta hola nazi nintzen, e, bai, ze, berez ikusten dozuna, e, albon deko zuzenak, ikasleak, eta edo referenteak, eta, bada zeu, ze, mundu guztek itzen badeu zu baino beto, ba, igual, dina zu hauestan iretako. da topatzen bai, a, topaten zenean beste eredu batzuk, eta, ba, bai, hola nazi nintzen, eta, apurka-apurke, polita da ez, frustraziotik edo. Bai, edo ez jankintasunetik be, nire lekutxu eto petan, gero arte derrak ikizin itxuzen horbe eh, erroreari oda asko itxen jako eta hortik be abiatzea fundunan askotan itxen jo ba eh, ez da zurten gure da moduen, bai, baina jo, guztan jazte holan, be, orduan, ez da hua araurik arte erratan eh, normalean edo gure arloetan ez da ez dau ez dau hu, araurik ez ondo ta txarto dauen kontzeptu hori igual musika integroki kisi izango ban eu eh, horri ikusiko ni zuzke ba hau txarto itzen dot eta hau beti bai bai ez dakit pentsamundu horrek be E, abantai eman ozten azteko, eta hau e, ez da ez edo ezin dutin e, moduen, baina holan behar ondo dago, jokin behar da holan behar maitatzen. Baita, bueno beste bide batzuek agertzen dira, ez, alakoetan. Ta, bueno, e, aipatu du aizek, baina esango dugu bi talde oso entzutetsutako partaidea e, zarela ez. Belako eta e, lukieke taldeko partaidea gazte hasi e, zinen gainera, ez, proiektu e, hauetan eta orineko genizuk e, galdetu, ba zer zarata edo ze egiten duen horrek, zu, egiten duen horrek zure barruan zer mugitzen dizun zer den zuretzako ba, lortu duzun hori? Ba, ja, ba, nire bizitza da, ja, ze, claro. baino gehiago da, mm -hmm. zori itxen, eta ja, jo, e, eta adibidez, kontzertuek emotea, eta zenatoko gaten egotea, gente neuren, nahiko kolotxati ditzen naz beti, baina, eta adibidez, musika eskolan, ez nintzen joten, ba, mitiko ud udako, emanaldiek eta holan, ba, e, iser ditu itxen eskuek, eta ikusten duen nire, nire irakasleak, bale, honek ez gure eta txartopazten dugu, deu. Baina gero hazin nintzen nire aitzen, e, beste musika jo beharren nire aitzen, ba hor, ikusten duen, ba, jo, honek, e, Arroz senti duteten hasi indoten agaz. Eta ikusten dut atzera buru etxen eta zela utxapurrak itxen itxuzen. Baina momentuen, joe, hau nik indot eta, horrek emoten bust hori eta taldeagaz hori senti duen laurok e, hasi eta gero beste talde agaz. Eta hola nintzen da beti, ba, norberana itxean, zuk sortu dozun zerbait, Zaki, arroa egot, da zein dozun, baina arroa egoteko zeu zer da, eta gero defendatutea jentean aurrean, eta oin ezot imaginatzen nire bizitza beste erabaten, eta ez dakit, holan hasi izan, eta holan jarra izan da. Ba, bai, bai, posa, posgarria da ez, o, 2000 eta maikan asetzen duen bidea, eta urte, ematen du ez ez, baina urte batzu pasa dira, e, hmm. ordutik. Bale, ba, bizkate bidea e, errepasatu e, ostean, e, komentatu izan dugu, as, komentatu dugu aseratik, ba, soinuarekin eta musikarekin e, lotutako bide bat e, egin duzula orain artez, eta, bueno, zure bizitza horretan da atzala. Eta, bueno, pixka zartu nahi dugu materian, eta e, soinuaz eta musikaz hitz egiteko, e, isiltasunaz, bai, baina zarataz ere hitz e, egin behar da. Eta hau ja pixka denontzat, e, nahi dugu pixka bat e, zarataren definizio batea e, osatzen dugun, e, zer den e, zarata eta nola definituko zenuketen. Zekonaz ni edo? Dale, dale, dale. Bueno, niretzako zarata e, da e, eh, nik musikan zaratazelan apliketan duten da jantzi eta joa eta lez. Uh -huh. Nik, lehen esan duten moduen, apurbet lotzat izen naz beti, eta zarata izen da niretzako, hori, apurbet hor, zaratan atzean ni nau. Eh, nik uste dut be, indotela zarata, edo gitarra distorsionatuak teko zen musika bat, indoten garaian, ja ba, moduko tipo batentzako entzako, neko ondo ikusite dago. Ez dut ikusten, bapea, purtzailea, e, zarata sarata yeah. gure garaian edo, edo nik inda, ez? Orduen, hor oso eroso sentidu izen naz beti, eta ez dakik, gero, ja e, musikalki eta berbetan guztien jazte artistiko kikbe zelan zarata e, notak eta musikan notak dauz eta idatzi aldire eta baina batzutan akopleak eta itxendo zuzenean eta horrek zarata batzut e, ezin dozu zenak deskribatu edo birritzen agertzen ez diren ez zenak horrek asko interesaten jazte eta horrek topatea niretzako da geuse politxena eta ai, Olo, ez dut ostari itxi hori eta hau betiko geratuko da hori grabata eta itxi hori mesedez. Orduen, ez dakit zarata hori. Nietzako jans da, baina aldi berean ez dakit e, egon gure hoten irrela bat bai. Ez dakit niretzat, jo, semantikan niretzat zarata da zerbait. E, o sea, zarata da kontzeptu baloratibo bat funtsean niretzat alegia ez, ez, dakit da egon daitekeen e, nola bait objetibitate baten barruan baloratu daiteken nun baitera soinu baden eta nun aurrera zarata den, baizik eta iruditzen zait zarata dela gauza bat baloratzeko modu bat oroar negatiboagoa edo entzuten txarragoa dena edo ezakit igual estridentziarekin eta ozentasunarekin eta lotuta ez dut uste ez da ere E, soinu desagradable baju e, dakit, e bat zarata deituko genukenik, baina iruditzen zai dela oroar soinu jakin bati valorazio bat emateko. Osea, ez zait iruditzen egongo denik zarata bat zarata dena eta ja, eta mundu guztiaren za zarata dena eta zarata dena bai edo bai. Ez? Osa, zarata da guk deitzen dioguna nah, da zarata. Bai, e, baina valoratiboa esaten duzunean beti ere negatiboa, ez? Bai, e, bai, bai, bai. zarata, eta e, entzumenari buruzari gara, entzumena zaratarekin lotzen dugulako, obviamente, baina geroz eta gehiago, ari naiz ni behintzaten zuten, e, zarata bisuala, ez dakit igual, gauza superoikoa da, baina nire bizitzan, ez? eta hori osa zarata bizualari buruzitza egiten dugu ba, ikusten dugunean apal bat oso, oso desordenatuta ez eta e, ez, zarela, gai hori horrela ikusteko eta molestatzen dizula oza, beti, bueno, edo daukan adiera erabiliena izango dugu da ez molest, molestoa izatea oza, nik e, nire atean tok tok jotzen duen pertsona bat ten, za, oza, ez da zarata da soinua, ez, hor Osa, bai. dugu pixka bat. Osa, edo baldin dago pertsona bat buiak bai da zarata, gaina. Ba, osa, zarata no? pixka bat lotuta hori kaosarekin eta desordenarekin eta eta molestoenarekin da ezakit nas, nasia da zerbait zarata, ez ezakit, osa... Bai, osa, lasa, ja, galdera bat egin dizut, enuen e, erantzun kategorik horik espero. Ez ez, baina. E, dit, er, pertsona dina e, erantzun da, baina, bueno, uste dut, atera direla e, zertzela da... E, interesgarriak eta bai, ezuk esan duzunaren arira, esango nuke ez adibidez sineman erabiltzen dela, eh, leungaia sinematografikoan ohikoa dela, zarataren ideia hori edo e, literatura, bueno, badagoela erabilera konkretua baina bai badagoela horu, har, entzumenarekin lotua. Gero bigarren partean hitz egingo dugu igual gehiago hontaz vale. badukagu badukago eta beste hai, ataltxo bat e, persatuta. Baina e, horrekin e, jarraitu e, aurretik, e, galdetu nahi dizugu, bueno, guk eh aipatu dugu, ez, proiektu askotan ibiltzen zara, musikari gisa irakurri zaitugu orain arte beintzat eta ala ekarri zaitugu horregatik eh gonbidatu zaitugu eta aipatu zu, ez, bat dela zure langintzaren parte edo jantzi bezala identifikatzen duzula, oso interesgarria hori ere. Baina, bueno, galdetu nahi dizugu, ea inoiz, e, egin duzun zerbait, edo egin nahiko zenuken zerbait, ez duzun egin e, zarata gisa identifikatua izango denaren beldurrez, edo zaratari iskin egin diozun, e, noiz bait musikari bizela egin duzun ibilbidean. bidean. E, eh, e, ez que hain eroso sentitzen naz zarata ez dakit igual ondino ez dut topa zeu zer ba nik guztoko dekotena eta bilur hori ba publikoak zarata moduen identifikatuko duguna, edo, edo, bai, bai, igual niri bardin izin dozte beti. Orduen, bai, gure musikan, musikan barruen sarata hori nik beti ikusi doa eusen positibo. Horrega esan dut lehen ez dutela hainire beltzailea e, e, senti duten sarata itxea e, bada ba sarata berbea bada, ez? sarata e, itxen bai, sarata inbar da, e, irautza, sortu behar, Olan ikusten da, ez? Baina, bai, nik uste dut justo musikan sartute dekola nitxo bat nahiko ba hori nahiko eh, ba ondo dauela ondo ikusite dauela e, orduen ni, nik nire burue so, super ikusten dut sarata itxeko itzeko ta bai igual helduko da momenturen bat zeuzek emongo beldur gehi eh, eta hostia hau zelan hartuko dugu jenteak ba momentu ez da ez da pasa igual gi hau zarata iziltasun egaz dekote problemari. E, igual hori e, bai pasa diatela, ba, igual da norberak deko zen e, e, ba, ez dakit xarazo personalak edo inseguridadeak edo eta hori et, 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 et jantzi hori kentzerakoan, ez? Zarata hori kentzen dute eta ikusten jatenean ni, eta ni dauen bakarrik edo ni gabotza ikordin eta ez erbarik edo elementu gitxigaz, edo hor nina zenean benetan hor bai emondoste beldu rasko. E, olako zeuser erakusteak, e, ni biluzik erakusteak. Arduen, zaratan aletik ez. <laughs> Interesgarria hori ere eta, bueno, ez beste leku batera eraman da, edo beste leku batetik ez askotan ematen du zarata dela negatiboa ez, eta isiltasuna positiboa edo bilatzen duguna e, isiltasuna dela, baina, bueno, uste dut, ez dakit bizitugun garaien gatik den, edo zergatik den, baina e, gero eta arazondiagoa dagoela E, isiltasunarekin okay. eta ez dakigula isiltasunean egoten eta nik jelago batek esan zidanean e, ruido blanko edo zarata zuria izaneko gauza bat ekstitzen zela spotify <laughs> jartzen zuena, lan egiteko ordenagai horrean ezin zelako e, e, isiltasunean egon, esan nuen bale, pues beste begirada da batez eta bueno, ez dago lotuta esan duzunarekin baina bai, sa, isiltasunak ere ematen duela beldurra edo izan dezakela mm -hmm. eh beste kutsu bat ez zain zuria ingarbiain in zer que... da ruido blanco. Da Bada? zarata bat da hori. Frigorífico en bai. O sea, baina eta ez dut herri horrez hori izan beharrez, ez? O sea, como ni quieres aquí causa que gabe. O sea, edo ez kotxean coche ani chili que te maten du. Beldurre maten dit. Esan <laughs> zer bai, no? Norbait, o sea, se <laughs> van bakarrik, bai, O sea, Batzu da ni iziltasuna zarata baino deseru zuago eh, itxaten dut. Bai, jo que se. Pasatzen duzu erratza musika gabe? Nik bai. Baina, bueno, mm -hmm. nik. Nik bai. Be, nik bai, nik ez. bai. Nale. Ez da, eta eh, kalean ere jendeak... Horain, <laughs> pasatzen duzu erratzen no? <laughs> ba, kalean ere fijatzen zara eta gero da jende gehiago joaten da kaskoak jantzita, orain gainerak kaskoin alambriko egin ez bai. dara nabaritzen. Osa, badago horre ez dakiten, isiltasuna ari beldurra, edo besteak entzuteari, baita ere. Ja, eta lehan justo <laughs> igual, bai, baina, bai, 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 Zer, zer dobea, zer, zer dobea e, mu, e, jentea kaskuekaz edo jentea altabosa gazdoanean kaletik. Zein da, da zarata eta zein da. Segun ze se jartzen duen altabozean baita ere. Eh? Bueno, ez eski orokorran, uff, nik altabosa gorrotu dut. Ja. Yeah. Osa... Adar, altabosa bald, baldimadara mazu, daukazu, pues, pixka bat lekua okupatzearen gaineko kontzientziarik ez bat, terriblea. Edo zara legala eta joan edu zu bizikletan musikarekin. Jende asko egiten du bizikletan joan bafle batekin. Egiten, ori, ba, ikusi dut, azte honetan igual iru. Jo, eh? pues bizikletan joaten zare, lakota fijatzen zara. Nosti. Ziklista. <laughs> er, baina, eh, yeah. Bain, Bain, ez, baina, nik nahi agot kaskoarekin, nik kaskoarekin joaten naiz. ez, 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 molestatzen, ez, ez, <laughs> Ara ni erritik banoa kotxean eh, lehioa bajaduta dekotela, vale. musika tope. Hori bueno, hori bale. eh? Plan txulito, ed, plan eh, asilo, asilo banera, eh? Ja. Pegatzen dizu ba, por bat. Zure musika ez den bitartea. Ja, horrek lotzaz kuen batu nozen, eh? Ondo lego, mungian bera, bera diskoa jarri da topea. <tute> <cinema> Bale, <laughs> dale, ba, ba, bai, e, galdera randomen tartera lugara, hortaz. <tis> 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 galdera e Iaba, <randoma. tis> Ia ba, e, lehen irugalderak. Lehenengoa da, e, zure bizitzako datu random bat. Nahi bat zuen iasiko naiz. E, igual, da datu bat, balitekena ezaguna izatea, baina niretzako ezagutu nuenean esan nuena. Ah. Horda, bueno, hau da, ez? E, funtzio, funtzio hau du e, galdera aldera honek. Eta da, belako dela mungiako auzo bat eta zu orko azarela. Bai, horregatik da izena. E, bai, anas egin elako enzaiatzen. Oh. Bai. leku beta. Bai. Nik ereneken zukezan artelen. Toki beta eta nia ambizinaz. Randoma da. Randundante eta random, bai. Bai, Baina, baina, klandendante. <todan> Nire ustez, oza, sea, belako... Nire o sea, ustez zerbait esan da izuen. Bai. Belakia bada, ez? Ba, belako edo, izan... Bai, esponja. Be, Beleen... Eh, edo, edo bere alako, zerbait. Ja. Yeah. Ez es ez? No? Vale, nik mierda bat. Eh, <laughs> bueno, kuriosoa. Ah. Miru ditu zaigu oso zinez. Randoma. Eh, zure izena sartzen duzu Googleen, era Googleek lehenengo rekomendatzen duen pertsona, zuzara. Hmm. I mean, Abizen jartzen gabe. duzu, karo, jartzen duzu aizea eta ez du jartzen arana. <laughs> baina jartzen duzu Josu Simun, eta Google jartzen du bilela behitea. Ah, bale, ose, karo? auto kompletado. Karo, karo, karo. karo. Hombre, Josurekin igual Bueno, tia, baina osoa da Josu Simun. Osa, ba, ba, ba. datu mierda bada, deno benekien, baina... Nondo, egokian ez. Hori deukat. Osa, nerea e puntok txibatu dit. Eta da, omentzara, anari den <coughs> e Puntoren na arabera. Eh? Es, nik ere hau entzun da daukat. Bira egingo duzu gainera elkarrekin, ba, Eta ba, ba. egin duzu, <coughs> ari zarete, ja, no Ondo hori da joaten <Juan> <coughs> Egingo dute, ora hendik ez dute egin, egingo dute. Vale, vale. Ondo doa. Ondo, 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 bat ondo, Eh, vale, randoma izen alda... Jendeak ez dakit nahi. Edo zer. Pero... Eh, txisa eserita egiten dutela. Eh, Esta super especiala, baina... Behar konuken bezala bueno, mundu guztiak. Bai, baina ez da... Bai? Pixka random bihurtzen. Ondo, ondo. Osa, Baina hori, bai? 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 egin dezala mundu guztiak. Bai, egin jende gehiago. Leku guztietan. Bai, izan garriak. Urengo galdera. Hori, eh, zein urtaroren ezaugarriarekin, datozen gehien bat zure ezaugarriak. Ez da, zein urtaro den zure favoritoa. Ez da, mm. da, zu ze urtaro zaren. Batzuetan ez gara nahi duguna eta ez da ez gertatzen. Yeah. Oh, wow, <laughs> <Eski jartzen zarete laughs> ja, guau, wow, bukaera. Egia da, ez ki jartzen zaretenean zientifikoa. Ja, ez que, a ver, karo, ez que nire gokona udazkena da. Bai, Baina bazara. Baina, ba, eta, karo, inestakin nazen, bai hori beste batek esan beharko ez? Es? Baina, nik uste, uste eh? Ondo dago, eh? Bai, ozera... Ez zara oso udazken etorri? Jantzita, <laughs> es. dinot. Ez e da, ez torri. jantzita kolore du un kamuzta total, ez? Uda berri, total. Ja. Yeah. Yeah. Igual bazara, eh? Nik aurre iritziz ere esango nuke udazkena zarela. Aurre iritziz, eh? Ez haitut zagotzen, baina. Hmm. Bai, ze nahiko eh, dekadentean azpentsak, oza, oztoak sea, alduko tez, baina ez dakit gero ozta bere urten goiaten lorea. Orduan oso triste. Eh, vai, pensa, como... Pensa, ja, como... gero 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 zainbeste, gero zainbeste. Tindu depresioa, ¿qué? Eh? Gero zainbeste. Ya, Baina udazkena hori da, ar Uri da, arrazo duzu, bai, bai, udazkena hori da. Next. Next. Ea, eo, e, e, poko zen zain usaren, gara libra. <laughs> Ni ofiuko. Toma! <laughs> Adam, zer den pasapalabra egitean. Bai, e, bueno, e, beste egun baten esplikatuko dugu ofiukoren Bileatuko Bileatu. Eta harrituko zarete, eh? zeigualetzara e, eh, uste duzuena. Hmm. Bueno, eh, <laughs> <laughs> Zein da zuen zarata favoritoa? Mm. esango dugu oro jendeari gustatzen ez soinu bat, zuen gustatzen zain zuena. Ez? Mm. Niri gustatzen zait, ah, yeah. e, aspiradora zaharrak uh. etxean sartu behar dituzunak. <hazurra> Osa, Mm, zarautzen, mm, bai, gure etxan hori dago. Rollo, katxarro bat ateratzen zuta, egiten zut, du. Bye bye, claro. no, o sea, aspiradora, aspiradora, normal, normal, bat. baina ez dena como modernito doana... Osa, bai, egiten duena, kablea daukana, eh, ateratzen duzuta, bat daukana... Aire hartzen du, rollo. Bai, bai, aspiradora aspiradore normal bat. Jartu. Uh, mm. Bale. Bizilaguna pasatzen duena, ez hain beste, baina jendeari berak pasatzean ere gustatzen ez? Pentsatzen dut. Osa, ez da, atxegina, supongo. Be, baina dibidez hor, et, behitu, aspiradoraren gauza txar bat, ez zinduzu musika entzun, aspiradora pasabitartea. bitartea. Kaskoekin. Bueno, es da Venga, em... arina, ez da importantea hori. Venga, zuena? Em... Eri pentsatzen ari naiz. Niri, a ber, agobiatzen hau pilat, baina trafikoarena gustatzen zaita por bat. En, en plan de fondo, edo a pipi. zenean gidatzen, edo bai, oza, on ondoan egoteko. Bai, gustatzen zaita errepidean, eh, mm. zat, vale. eh, lehioa jetxita eta pixkatean zuten joatea zuena? E, eh, nire oso desagradablea da, baina uste dut gustatzen zaidala dela platerek elgarrekin txokatzean egiten duten zarata. Bai, eh? Eta gainera hori, ba, platera asko biltzen duzunean elgarrekin. Ja, klan, bai. klan, klan, Ja. Ja, yeah. bai? niri horrek ez, eh? Bai, pijate... <laughs> niri fiskate... Oskia. Bai, Adi bide, ez, eh? <laughs> Ta demora <usted> guztia <laughs> ematen du apurtuko direla bezala, eh? Ez ki dago muga, ez? Eh? Ja. Yeah. Bai. yeah. Zurea? Jo, ba, ez dakitze e, eh, euri edo kaskabarrain eta zehitzen si eta joten duenean horako, bueno, baten edo. Baina, ez bai. dakitxo no. hori yeah, jenteri Igual, ja, igual jenteri guztan, ja, igual Romantizablea romantizablea bai. bai. Eta... Ez Orbar... baten soñu, polita. Eh? Bai, es que polita da, Bueno, baina balio du. Baina, balio du. Eta orain zein den gorroto duzuen eh, zarata bat. Eh, e, umeak jolasten parke batean, patio batean. <laughs> umeak ondo pasatzen. Umeak divertitzen? <laughs> jo, umeak egazin baten txarra, hoe? Eh? <risa> umeak? Edo gautu. Hori ez zin da esan. Alda esan. Alda esan, no esan eh, <laughs> duzu bai. Nik horretu gehien, munduan gehien, eta, bueno, eh, turistifikazioaren kontrako eh, zera bat da baita e, ere. Eh, kaleetan, nire alde zarrean adibidez, eh, no, eukitzen dituz eta tabernako bere e, edukiontzi propioa beira botatzeko. Eta goizero, Eusko bederatzea da, gure txaspian, pasatzen da, kamioia, ja, bost metroro, hartzen du beiraren ontzia, eta usten du, eta da, bueno, susto bat, bos minuturo, terriblea, gorroto, oza, sea, pero gorroto maksimoa. Ja. Yeah. Nik igual, gipuzko harreke izin zuen zeta. <risa> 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 broma, broma, ez broma da, broma da. Gu geuk, ez. Nik bakarrik izin dut, mai ontan. <laughs> eh, mai ontan nik. Onda, onda, egokia, oso egokia. Nazkagarria da. <risa> <risa> eh, nik, <laughs> txat, txat, txat. Eh, topoa, tranbia, renfe, eh, Atea iztera doanean egiten duenean pipipi, tia, pi, pi. pi, ari nahiz aurikularra jasotzen. Utzi pakean, itxoin, eta oso, oso iruditzen zait. Hala. <laughs> <Vale. laughs> e, boa, frenoak fre be? Baita. Ja, ba, bai hori gorra. Ere bai. Esan du, Eri no? Sandut? Zer umeak. Umeak ondok pasatzen. Venga, urrengoa, ba, urrengo, ba, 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 ba. E, gehiago ez erre zentzutea, oso zena jago zenukete, inoiz ez erre edo beti, edo entzuten duzu, duzu, duzuela, entzuten duzuela ere, fondoan pititito bat entzutea. Na, esken que ni pititituarekin bizi izan nintzen. Ja, ja, eh. betirako. Eh, Jesu da zure gaixo eta sunaka. Bai, eh? ni, jo, eh, psikiatrak entuzian. Eh, bai, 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 oso gaizki, eh? Ta, bueno, bizi, ondo, osa, eoten nintzen. O, A ber, nik usta dut no, pititura oitzen zarela igual. Bai, bai, bai. Nik eh, pitidu. <coughs> nik guan gor. Bai, eh? Musiko izan da. Bai. Wow. En plan Beethoven. <laughs> Ya. Yeah. <laughs> <laughs> Mito bihurtzeko. Mito <Vale. risa> bihurtzeko. Humilde. Humilde. <laughs> <laughs> Zein da... el primero. <laughs> Zein da zuen <laughs> gorputzarekin egiten dakizuen zuen zaratarik arri garriena. Hago zuen. Aizeak egiten du azkene gundetan egin ez asko flipatzen esnatzen nenean. Estiretzen. <laughs> esnatzen nenean ez. Bueno, es ez da zer ezeria ez, nozu entzuten. Zarenean, e, estiratzen, egiten ditu zara da atzuk du duai dela korritzen, baina benetan, oza, oso fuertea. Oza, ro, beldurgarria. E, beldur Izango e, <coughs> Nik krak egiten dut pila bat. Baina ez da arrigarria baina bereziki asko egiten dut. Harrigarria da nire kantitatea krakena. <coughs> <coughs> Nik igual hau. Oh! Ostra! Ala! a ver, a ver, qué guay. O sea, da, behatza esko aurraren kontra. da, kastañuela jatzea, kastañuela ari gabe. Alde, egia da. Que guai. Que guai. Ala, eta nola eskubritu zen zure fazeta hori. Baukabu kortea bideoa zahatu. Eta kitzetan. Eta kitzetan. Eta kitzetan. Monstro hau ez da Eta kitzetan. Eta kitzetan. Zure hau gana? Eta kitzetan. Eta kitzetan. Ez naiz oso divertigarria da. Ez? Bale, urrengoa. E, azkena da. Google Mapsa, kotxean eramaten duzuenean, zai, bueno, ja, inork ez du GPS-arik erabiltzen, Google Mapsa existitzen denetik, ez? bueno, bale. gure bera unaldiko, kentzat. Zer erabiltzen duzuen? Eh? Soinuarekin edo isilik. Hau da, esan di ez dela, mendik boste un metro edo e, eh, isilik, ikusi. Zeus Google Maps. Niria emutua da. Ni gere isilik be, datu, gainen musik mozten izu denbora ustean, abixatzen dizu amar metro oro, tu. otu. ematen dizik izun datuak da. E... Ipar Ez da ki ze kalean. Jo, ez da ki ze kalean. Tira, ki ez nuke mapsak <güls> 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 Bada, <Bye. güls> gogen de mota bat, eramaten duena, eh, soñuarekin ta jakinen ona ber jende mota hori zareten edo ez. Poste naiz ez zareterako egia zon. A ber, ni arreba bada, eh. Ba, bai, en plan. Bada o jende e, mota es bat. Berbe tan guada hasta que ber, ber eh? guazda, greu, hola na bisit jende osku, vaya, jola, bisit den eta justo abesti edo da, momentu hori konenean ta. Tenia da beres izango izan no dela hobea soñuarekin ze ez du zuen beste arreta galtzen, ber, igual begiratzen. So, o sea, beres hobeto le. Bueno, ez da kit. Ni ere soñu gabekoa naiz, egia hmm. esan. Bueno, ba honekin amaitu dira galdera randomak. <laughs> Vale. A ver. <coughs> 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 Ire Kimeloia. <hie> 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 oh, oh, oh. Boom. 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 Enengo norren zai, <jardinzae>? baina oso polita. <hie> vale, a ver. Eh, Itzagin dugu pixka bat, zaratari buruz, musikari, musika? Musika? musika, musikari buruz, eta bla, bla, bla. Orduan. Hori, e, musika eta zaratari mugari buruzari garela e, musikari asko, edo, bueno, musika mota bat elite be, intelektual batzuetan esango dugu. Gutxi esteko modu bat bada esatea, ba, eski hori da, edo... Elite intelektualen arena etzen beharrezko. Bueno, Eta, bueno, gaur pixkat, e, jarri nahi nuke genuke harreta horretan, bai? Gutxi esten... Esa, bueno, ulertu da zerta Bai, bai, bai. Orduan, Lehen oian akizkatu digu zarataren definizio bat, eman dugu? Ez. Ordua, ikatera dut. Definizioan iztegitik. <laughs> Definizioa. Gustat zait pila bat definizioak irakurtzea. Zarata desiratzen ez den soinua da. Adiera arruntean volumen edo zentasun handiko soinua. Naiz volumen txikikoa izan arren, atxegina ez den soinu jarraitua. Pertsonen jarduera edo horien arteko komunikazioa eragosten duena edaduraz, beste erabilera batzuk ditu. Adibidez, zientzian, seinale eta aldagai baten zorizko osagaia da, eta musikan egituratik ateratzen den soinua. Asko uste hau zei, Oso nada. Bai? No, eski, nik aurkitu nuen. Baina ez duzuzuk egin. Orduan. Zu musikaria izan da. E, Piskabat, ari garen testu honetan, de... Ba, eske lukiek hori zarata da. Zuretzat zer da hori? Piropo bat? E, minduko zintuzke? Zer? E, e, segun tonoa, ez? Eh? Barrenda, eske barriñe zan alda. Bueno, baina pentsatu zaten duela hori nire amak. I zulto bat, eh, zen alda politxe. Vale. <laughs> Aparte, zuari zara ditzen zara, Claro. ¿Ves? Pero Ni será, va claro, ni ya piropo bat da. Bai. Agiada es de la gausa vera norbait exatea bua zarata da, qué guapo. Edo zatea, zarata. Bai, eh, jaku. Soinu frogaren baten, ba norbait etortea ta bajatu zaratori, zarata asko, zarata. Te técnico eri, técnico coche de Riganera. A un pa soño tecnicaria. Bai. Bajo Mercedes, bajo Oskeda Euskal Semea la Glotanor. <gots> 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 e, vale Eta orduan, badago gustatzen etzai zuen musikarik? Bai. E, Egongo da. Eta ze musikari deitzen dio zue, zuek zarata? Modu negatiboan edo... Zarataren moduan. <gots> <gots> e, pff, molestatzen Morestatzen duen ari supongo ez, baina ez dakit. E, badago musika bat agobiantea dena niretzat. Hori igual bada pixkat zara. Osa... <gots> e, eh, ez oso ez dakit esaten zen musika baina I, igual soñu estridenteak eta dut zelena no? bai. bai. ba, ez dakit bai Baina, Rolio... Jo... zaratea... Ba, ez hori, zaratea piropor bat da, guretzako. Eta ez eus ere estotzunen guztan, eh, ba, azpargarri edalako da, ez? Ja. Eta igual, ba, ez... Ez que, batzutan zeus erdain, edo agradablea, edo hain ez eh, pastelosoa, edo mh, hola, edo beti, hain ondo dago intxe, estakit, kanta asko dauz, eh, e, Ez es, ezin eh? Gero egunaz pentsaten Euskal Herriko talde baten. Baina ezin zan. Eta, Ena. eta dauz, hain ondo dauz, hain zaratak itxi dau, pff, ba, ez zekola, ez tekola, ez zekola, er, ez nortasunik. Pi. <laughs> Enseñaria da, eh, ez, oza, no, zerbait ez gustatzeko biarras edo bat aspertzen zaituela edo agobiatzen zaituela. Hmm. Eta, bueno, ja. izan, de, igual zure kasua ez da, baina egon daiteke norbait zaten duena, uf, nibelakorain kontzertu bat eraba gero buruko min bat, egon daiteke horre. Baya, agobiante izan lehi, e, irratean beti jarten dutuen zerbait, da, eta, Baita. eta, azten dalenego, da lehenengo kompasatu da, ez dut, eta ja, bai, hori izango zan, imunaretizako zara, eta, Baina, esan da zuen moduen, apala desordenatuta da benean, eta sarata visuala da benean, ba, bari, sarata, kontamina zinua. Bai, nire logelan sarata visuala handia dago, adibidez. <laughs> ba, <laughs> bai, badago. E, osa, baina niretzat ez, gustatzen ez musikak ez du zertan zarata izan. Osa, hori, claro, osa baita ere. Zake. Bai. Bale, a e, orduan, uste, o sa, musika altu egi jartzen denean, zarata izan daiteke. Hmm. Osa, zuzaude, etan, tranquilamente ez lagun batekin kafe bat hartzen, eta pasatzen da, pertsona bat kotxean, <laughs> jarrita musika superaltu, eta nahiz eta igual izan zure abesti favoritoa, hmm. momentu horretan da, komo, ai, zehari da hori edo zarata edo... Orduan, e, o sea, askotan izan daiteke kontestuaren araberako zerbait. Adibidez, ez da zarata, baina estropea jartzen duzunean abesti bat jartzen duzulako iratzar gaio moduan, adibidez. Oh, yeah. Bai, <laughs> hori egiten duen jendea barkatu baina zuen burua sabotea zen ari zarete. Yeah, bai, bai. Jarri pipipi bat, nazkatuko zara pipipiarekin, baina ez dokazu karin hori korrekin ez. Jo, ba, gure hamak, eh, deko ira, ira moduen, nire arreba txikiek ez lorek, besta txikiek eta ni txikiagoak inelan ingen duen kanta bat. Eh, bat Ai, super en ba, karo, egunero izartuten da horre, egunera muikor zarrean deko, zera, mitiko audio bat muikorrean graudutakoa, eta horrega hasi izartuten da, eta tranquil, eta nik ez ikusten nire ama horreta saspertzen. Ez, eh? ja, <laughs> baina, bueno, ama da ere bain, eh? Ama, da o sea... igual superbotere bat <risa> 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 fuerte, Agua, <laughs> Ay, da, fuerte hori. polita da ez, historia, Dai, benes, bai, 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 nik ezingo neuke. Osa, beran garaian, altzanean, jo, eh, ba kanta bat imi aldot, iretzarra dugu guai, eta bai, kagada total, o sea, gorroto ditzen betiko. Sí, Nik nokan mugikor batean, konektatu zitekeen, iretzar gaiua Spotifyra, eta playlist bateko abesti random bat jartzen zizun. Mm. Orduan, bueno. <gay>, bueno, okay. bai, egunero bat, oza, sea, dena gorrotatzeko. De hecho, egunero bat, bai, oza, sea, posponerre mate bat zenion gero beste bat zen. Mm -hmm. Vale, vale. Hori. Er, baina, izan alda zure kanta gogona, baina, niri ez da guztan mugikorrean jartzen dugu nean. En, en plan, o, holan bai. mugikorrean atope eta, ze, karo, bere ze altabozilloak e, mugikorrenak direnez, hori bai dala esaratan iretzako kanta, kanta hon bat, oza, sea, kanta hon bat ondo grabatu bada eta, ere esna super zibarita, berez, baina, entutea hor mugikorrean bakarrik, uff, eken du, Bai, bueno, jasos. Bai, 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 ez da ze guztetan bat peiz, eh? Bat peiz, oza, gure, bai, ingu berba, eta, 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 eski, gure elkarrizketa seguro dala kalidadei aukoa. Oza, musika entzuten duzu aurikularrekin bakarrik? Edo, e, aur, edo, edo kotxean, edo, ah, edo ekipoan, oza, ez naz super zibarita beres. Baina, e, eh, mugiko retik molesta dutxen, doze? No? Bai, bai, ah, bai. Bueno, ba. Piskatxe baritaren Bai, nik entzuten dut. Oza, nik erratza pasatzen dudanean. Eh, Mo Mobiletik egin zutuzu. Ja, jendeak mobiletzen dugu, baina ezken es que nik ezin dut, eh? Ezin dut, ezin gure dut, gure dut, iziltasune. Be, be, be. Yeah. Yeah. O... <laughs> Eto txistu. <chisto>, Kantatzea, <Sao. risa> besta okera bada, ez? Hori jazalata den edo ez norberak erabaki dezala, norbere kantua. Be, segun dut. Bale, borduan, atera dugun eh, ondorio nagusia, ondoriorik atera baziteken, gaur zadataren eh, inguruan, Da hori ez, beti dela e, gauza guztiekin bezala. Importantea e, testu ingurua, ba, testu inguru pertsonala, eta baita e, soziala ere ez, lehen alertzuk apur direki duzu e, bidea, eta hori e, azten baratu nahi genuen, e, biok hau presatu genuenean, e, azkenean e, musikaren eta zarataren arteko e, diferentzia beti izango dela e, soinu hori sortu den gizartearen e, araberakoa. Noski. Eta azkenean, ba, e, gizarte horren parta, gizarte horretako partaideen nola behiteko kontsentsuaren ondorioz bihurtzen da zerbait e, desiragarria edo gortagarria, edo musika edo zarata edo edo dena delako ez. Eta bueno, azkenean, e, aipatu dugu ez, soziala ez netekala, ez adeteke baita e, artekoa edo, edo klasearen araberakoa edo bueno, baina hori beti kontestuaren e, arabera mm -hmm. nortu behar dira eta ba, e, beti bezala, erlatiboak eta <laughs> subjetiboak diren e, kontuak direla. Hau zen e, guk. Ekarra dugu nondorioa, ez beste zerbait gehituko zen ukiten, edo? Eske, le, lehen le, e, eredu ere bati, tok-tok nonok itxende benen, ez dakit Bai, bai. hori ez da lazarata. Ze, horreri imintze e, Esan nahi bat. Bai. E, bai. eta hori da asko itxen, da, gizartean beti, bueno, e, representazioak animaliek ez da bezitzen adibidez. guke margotzen dugunean zer hola duzu, eta hau persona bat da. Eta hau txakur bat. Eta berez, karo, guretzako oitzute gau, ez, marrazki horretara, baia berez da, biden, papel baten indako zirri borro bat. Orduen, zarata hori da, ei, hemen nau, eta ez dino hori, berez, baina ikasi dugu hori dela. Orduen, zarata eskogongo dire etorkizunean segurantzean, eukiko dagoela, esan nahi bat edo. Zeu zer, Eta hori da, berez, itxen duguna. Identifikeu gauzek, saratak, soinuak eta irudiek, beste gauze batzukaz. Bai, eta nik no. uste hori esan nahi duen pixkat esan duan e, zarata dela kontzeptu baloratiboan niretzat. Osa, testu inguruak baloratzen duela zarata zer den eta zer ez e, Eta honekin gogoratzen naiz, eske lotut nahi gabe, adiez, aritu gara asko zarata den, zarata bezala, baina oso diferentea dela, eta zuk lehen pixkatirek duzu bidea, baina zarata ere zer iditzen zaion eta norenari ari deitzen zaion zarata, edo zet estu inguruk permititzen duen zer den zarata, eta zer ez esan duzuzuk lasai egiten duzu zarata, baina segun ze talde erentzat eta segun ze jende erentzat eta gorputzen zaur seguramente diferentea izango zarata, haunik lotzen dut gogoratu naiz, e, bain ikusi nuen bideoat margirorena esaten zuela. Onena. Ez honekin notut. Den, onena. Eh, esaten zuela, rollo, bai, nik beti azkarritze egiten dut, eta beti esaten egitea azkarritze egiten duela, dela, eta molestoa dela, eta ezakit zer, eta nik ere pilatetzi, bastante azkarritze egiten dut, eta beti esaten egitea lasai seio baina berak esaten zuen, klaro, ez zuek, como jartzen zerate, senyoroak, egiten eh, duzua, hankekin horrela, eta poliki poliki hitz egiten duzu baina mundu guztiak hitz egiten duzu eta osea mundu guztiak entzuten dizue eta aldiz guari gara hemen leku txiki txiki daukagu eta e, leku txiki horretan azkarritze egin berdugu ba pizkat zarata hori ere bada ez igual e, espazialki baino gehiago volumenari begira, baina jenderatek zarata egin behar du entzuna izan da adin. Eta asko hitz egiten da, ez egit, e, edo feminitatari lotuta eta e, tipa txillonak eta buliosak eta, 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 eta estridenteak eta pitufak eta mierdak, baina eske... E, Beste jenderatek ez dauka hori egin beharrik igual e, bere ahotsa entzuna izan dadin, ez dakit, nokesea ikusi dut, mm, eulia hundi bat, eta eman dit, beldurra, ta indut, bila eta eta hori como hori zarata eta ez zer, baina gero hori zarata da eh bai bulla iten dut badakit baina gero jendeak iten du bulla bere 12 urteko umeak playerotan gorsa, gola sartu dioterako chika utzi fakea zure umeai a <gurra> ber <Aver>, jo <gurra> ke Bueno, ez <ezakit>. aquí. Bai, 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 bai. Nor que oiu eta noiz eta <gurra> norke que in dezaken eta nor que es, evidentemente. Norena ite ditu Zarata eta Norena den soinua. Ospakizuna. Bueno, <Esakit. gurra> Buenak, es que orbeste saio batentzako da. Bai, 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 bai. Ba, baina saio Ustu... gehienetan iristen gara puntu horretara. Eh? <laughs> Asko tamen. <laughs> Uztot Margaret Thatcher zala, bajatu zuela botza pilo bat, iz? bai. berbaitzeko… berbaitxeko. Ba, <laughs> Maskulenizatu masculi, bai. zuela bere. Claro, eta hori gi, bai, kulturala da, eta gizarteako kola eta hori... E, Bai, e, neskak ez da ditzen dire, son txilonaz, no sé, bai, eta bai, hori da, gizonen mundu bat etikatu zelako, ez? Bai, bueno, eta kurea hotxari ez digula behiratzen, baina noiz <laughs> jartzen duna hausak grabetan da izagudo eta... Hori mm. enen e, konturatzen da. Bai. Hortaz. bueno, e, joateko eski bestela egingo dugu berriz. Bebe, bebe, Obetaz azpi programa bat. Ne, eh, parkatu. <gibarra> ez, ez, gure errua da. Guztiona. E <gibarra> izan ezik. Bueno, total, jolasa egingo <gibarra> dugu. Asmatu dugu jolas bat. Naiko hongi dago, arrogau de ege gutaz.. egutaz. Bai. A ber, orduan, irakurriko dut, deskriapena <gibarra> jolasarena... <gibarra> bai, <gibarra> bai. Ia zigenuelako <gib ta. Zarata edo soinu randomak musikarekin harremantzea oso ohikoa da. Askotan erabiltzen dira kaleko soinuak eta abar abestieta. Gure ustez. Dale. Orduan, soinu batzuk ekarri ditugu gaur. Bat, bi, iru, lau, bo, seiz, bi, sortzi, ezakit guztiak egin ditugu. Seguro Orduan, soinu batzuk ekarri ditugu, zarata ditu diezaiek egu, nahi baduzue, eh? eta helburua izango da, zarata dakoitza, zea bestiren introa izan litzateken esatea. Alegia, baldimago dago imaginatu, Artz baten orrua. Ba, esan behar dugu. Ba, uste izango litzateke hartxikiren abestiaren zintua. vale. no? Vale. Eta, sin abestia jarri dugu, baina, bueno, oso listago aldin mazarete, eta esaten baldin mazue disko bat edo pelikula bat edo nahi duzuena, ba. ba. balio du. <laughs> Ez? Bai. Ya. Ja, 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 ja bukaeran. <laughs> <laughs> Venga. Lehenengoa.

Bai, eh, taxi dena gustatu zaik. Bai, honena taxi. Venga, horrengoa. Es in pelota, eh. Como yo con ese. Es en Bestela es en Luis, eso no que Ah, hau jartzen zuen eh etzen introa, zen kanta osoa, nere pilateseko andereño. <laughs> <hazan> Demo gustian. Choria, <hazan> <hazan> chori. chori. <hazan> Osa, zerbait lasaia, gero ez dator. Da... Nara, e oso ondartzako abesti baten edo ondartza. Ai, ah, gero ukelele bat sartzen da, eta... <laughs> bai, gero, bigote du ngizon bat, ukelele batekin, gero. Bai, bai. Edo zein. Bai, bai, bai. Ja, kion zuen, edo, bai. Hau da pixkan zerbido blanko. Hau da, oianak nahi zuen jarri, kafetera italiar batez soinua. Eta hori da? Baina ez da, sasa nahi dut. Ez da, bueno. Baina antzeko da, ez da? Bai, hori da. Bai? Osa, nahi desagradura de hil zaitu <laughs> Egia da bizitzan bajua guai zaten dena, ez? Normalki. Yeah. Ehm... No. Nere ustez, e, eh, neguko abesti triste bat Nereza edo... Nereza zerbait gero oso hilunda, oso, oso oso mm. Oso, grabea, como pum! Horren ostean. Ez? Eh? plan... Eta kantatzen du... Norbaitek hau oso rasgatu eta grabea daukana. E, Petxiren abesti bat. <laughs> oh, oh, edo, oh, edo... Yeah, bye, bye. rollo, la modako oh, kantantea oh, Venga, vale. Ya de repente es eh, cafetera en eh, sueño eta agotxa el cartel diren puntu batean. Bai. <gibus> <gibus> no ta vera ahí tendo te pedir en agotxa que ta cafetera italiana. Barri guaita <gibus> <gibus> antzeko bat ona. Vale. Bai, bai, bai. Me han eguen, está su que en esa cosa. Negua, bueno, edo Marroya. Me de Buruanda uh, Marroya. Udazkena. Bai, etxe eroso baten, ez da, kafetxue eta... Bai, bai. Bai, <gibus> hapiskat privilegio usai abezela. Privilegio usai abezela. Kafea ez da, Ez baina giroa. Jo, ez es que eh, Pink Floyd enkantaba hasten da. Ez? Mitiko... Not a freak in the world. Tukun, tukun, hasten da. Asiko da, bai. Niretzako ni hori da. Ba, hori da. Hori da, hori bat. Hori da, hori da. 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 Bai, ah! Eh, teklatuek eta dauzkatela bai. irureunetik aurrera bye, bye, eh, bye. txakurrak, zaldiak, bye. no noske sé e, eh, jotzen duen Entraileta. olakoak piano baino gehiago, pila guztaren zait Nik ere bai jotzen duen bai. bai. hori sonatzen dit Bueno, bai, ikutero pasapalabra orduan Pink, Pink Floyd Azken ja, igual. Ba, eso bada. Bai, cantaren, ba, ibizardunak kantaren bat. Topa, eh, zeman dezake. Ba, ba, ba edo ba, ya taberna izten, eh? Si igual ya sa, zarratu keran. Eh. Ba, venga, ba, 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 ya, azken nengoa ya hor. Eh, ba, guaz, etxeran. Tabernako, hori. Ar Tabernako, horako zerbait, edo. Mikel Urdangarin tristoiaren egiten. Baita, bai. En plan, agur maite, ane, non egon zara. Eh, bai. Es bai. Horrek ez, eh. Abesti horrekin es. abesti hori es, baina bera esaten como guazen tabernatik, eh. Ta bukaran la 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 e, egiten du besteren bukara. Vale, bai, vale, baliteke. Se beste bat edo ja. C. Punto. Oh. Igel bada. Estomago efeito de sonido. <laughs> da, eh, dira trip. tripa a Ostras. Ez es que abesti bat en no? mitiko udalekuetan mazkel horretik kantatzen diren kantak. Ja, ma, maitasun kanta bat izan, barda. Vai. En plan, baya, Tximeleta, maitasun maita no? erromantikoaren kontrako kanta bat. Baya, baya, en plan, ja, oso arrazional eta zientifiko eh, para garenean, ja, ez dakizu eh, e, bihotza zelan izan. Bai, e, bai, bai, neroen, zala bat, bai. Zala bihotxiki bat, esan doztia bai, dala... Hori txana eri gara bai, esan doztia biot, Eta, karo, hori da, lar zientifikoa. Hor duen, hola, horretara bagoaz, eta representazioa inpolitau, kentzen badogu, Baia, hori, esto eh chimletak, esto mago chimletak izango dire, holan, benetan, benetakoak. Nire ez da etorkizunkeneko maitasun Mai, kantaba. Bai, maitasun erromantikoaren kontra, o sea, Mei. de hecho, bueno. Poema dago eh, Ricardo Reirena, eh en plan, eh ma, maitasun poemetan agertzen dira denbora guztian bihotzak, no seke baina bihotzak super itxusia dira odola daukate, uh -huh. no seke ia vale, este bihotzak. Poema horren introa. Chimletak ez, chimletak ez, no hace un teo, la cofeo, ez aquí. Bai, nahiko itxuzia gainera audioa, eh? Nire Nere gustatu zai. Eta honekin... Eta honekin badator, badator. Nor dator? Aitor altunaren arreka da. Aitor! Aitor! <risa> <risa> Kaixo, Kaixo, ondo, ondo nago, baina gaurregian na atorla oso azerre. Okay. Bai! oso oso haserre. Zergati. E, zarataren gaia da gai bat, bueno, modu pertsonal batean ikutzean asko. E, aguantatzen zarata asko, jartzeate oso oso urduri, Nago e, naho gaina oso arduratuta zarata jakin batzukin, eta ezin ez gehiu. Orduan, gaur ekarrezkizu eta ekigin daitezken zaratak. Osa, zuri ez molestatzeko. Ez munduari. Ja, ez molestatzeko. Kutsadura akustikoaren kontra. Bai, vale. oso ez da gauza da pertsonala, eh? Da gauza bat eh, guztiz kolektiboa. Eh, bueno, lehenengo ekin daiteke lehenengo zarata. Mugikorreko jakinarazpenak eta bereziki teklatuako soinua. <laughs> <laughs> Zeba, daka jendea jarrita teklatua taktile bali mugilekoa hau, ba, pantalla baten barrundago, ba, ez da, ez da, ez da teklatua teknikoki. Bueno. Zabaka jene jartau soñuakin. Zen importa jo, zuk ze abia duratan izan idazten mezu bat, eski gualtza egun. Bai. Eta jakinarazpenena azpenena, e, iritxiko. izu iritsiko. Bai. Eta kizze jakinara azpen. jota, bate, kafe bat. Eta gaina, ez ez dezunei kafe hartu behakin, ez dezu irakurtzen mezua, oza jakinara azpen alper, alper, alper iritsi zaizu. Orduan, e, lasai. Bale, orduan jakinarazpena, bueno, ajustez eta junda, kendu daitezke, jakinarazpena, eta bereziki ziki teklatuana. Bale? <laughs> Hori eh, gure hama kiten du, dauka. Ba, kendu joztue. <laughs> bai. <risa> bai, ze askotan gero dago, komplejoa ez rojo pianista izangoa, ez da pianista. Ez da, <laughs> ez da <laughs> pianista. Bai. Ordu mono <bueno>, lagundu. <risa> <risa> Jende horri, eta kendu izkio <laughs> mesedez, eh, jakinarazpenak. Eh, bigarren, zaratak, bigarren... Ekin eh, daitezke, zarata hauek e, jendeak jatean ateatzen duen zarata. Mm. Ja, basta. Osa, ja. Naikoa da, bai? E, hauak daka mekanismo bat, ez izan asartuko zientifikoki azaltzea, bai? Baina hor hau hubo nomat raia zurra, eta daiteke irikita, irikia hoa denok. A, en... bai? Eta itxita, dale, Itxiko deu? Vale. E, jatearen ekintza, bueno, egon definizio zehatzago bat, beste batean eitzak emango diguna, definizio zalea baita bera. E, bueno, alda jana hoa itxita. Vale. Zuk ezin zinba ez ujan itxita, haitxita. Zuri esatizut, ez jan. Ez dakit, ez jan, e, ez dakit nola indezak ez Jan bakarrik. Bai, jan bakarrik eta saiatu, tio, saiatu. Bai, e, jendeak arrazo azka bereziki iztopekin, eta bueno, likidoak imono azopa ez hartu. Zalde <laughs> beste mila jaki alduztunan jan, edan, bueno, pues, pues que jazta, bakoitza bai, dago Bai, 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 bai. Ez zabetea doz? Bai, bai, bai. Ez, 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 Ba, bidatu da. Eta zu jandu zu, zu kegin duzu niretza janari editor. Baina zu jandzurekin. Baina zu Zer Zerbait egatik izango da. Eta karo, oso zaila da esatea pertsona bat. ez <laughs> dut uste izendik ez dara buliozena, eh? baina pixkat, no? Bueno, hor, ez ikusi behar du. Zer oso zaia da esatea pertsona bat imez ez, alde zu isildu eta jan isilik, hau haitxita edo de, ez dela jun iskina bat eta bakarri jan. Zemen <laughs> yeah. bazkari bat, ospatzen, ospakiztun bat ez izaten hau. <laughs> eta zu mastikatzen hemen nere gainean, besez, jarriareago. areago. Bale, bale. Vale. Bueno, eski, piztu iteit gai bai, bai, bai. eske piztu iteit. Sutan. Gero beste, beste soinu bat. Lehen ipatu ez zu uste zehose, egia esan ez oso da uste daiet, damorrak. E, mm, damorrak nik ulertzet, da belaina soinu bateatzeko. Bai. <coughs> E, eta soñoa eta hartza musika instrumentua dan borra, ez? Baina musikari badaka magaletrio. E, experimento bat, indet, bakitzen oso zientziaren aldekoan eizela, oso ikerketa zalea, esperimento bat, indet, e, jarriko gu e-puntok lehenengo mesez? Hau da, eh? Mei. Entzute zue? Bai, bai. bai. Hau da, danbor bat, gela batian inor gabe. <laughs> ez du soinu bateatzen danbor. Bale, <laughs> orduan, zuk ustezu, bon, esperimentu egin indi, eh, kriston pues, lagina hundi izan da, ez, nio, audioa bat da. Sartu deu gela hori batean, danbor bat, utzi deu danbor bat, gela nerdin. Harritugu mikrofono batzua ez, pada, zehote pasatzea bali mazan, no Ez dute soinu bateatzen, Ez tio! <laughs> es que tú te te cero. Qué fuerte. Eh? Es que atatu te su borrak bai. <laughs> Experimentu hace cambio garren stativa, sala sartzen ula ume bat. bat. <laughs> ez gut utz egiten baimenak, no sé qué, pues umea gizakiak, ez gaude umeen kontra. Bai, hemendik besarka besarkada bat oinerriko lagunei, e, besarkada bat lagunaki lagunakie bai, bai. e, umezalei, umezaleak ez, ez, ten nahi dutenak egon, ez? Umezaleak orokorrean. Bai! <laughs> e, Ondo! E, um, besarkada bat e, pos, pues, elbira, elbira zipitka egin. Eh? Bere karpen eta umei, ez? Azkotan azkutze gala bai, eta e, esan bezala. Ekipo eskietz, eskosa, serrenao. Oh. Bai, bai, Ez gaudu umeen kontra. Oain, es... umeen alde... <laughs> bueno, balantza hori akau. Esperimentu <laughs> tan... ikusi dugu? Danborrak bere hortan ez duela soinu bateatzen. Orduan, errua zer da, umeana ez. zenena Danborra fabrikatu unana batetik, eta ume horri danborra eman dio bestetik. Nei. Normalan ez dia gurasoa, ze gurasoa badakitea zer daun. Tegoa lehenengo umea danborra borra dute, bigarren ez. Yeah. Vale. Ordu, bueno, guazen e eh, fokalitzatzea gure indarrak, e, eh, da morrak ez existitzeko mundu hontan. Vale. Ba, eta, Or, eda, eta men... txirulak. Txirulena ebai, e kuriosoa da. <laughs> no zabera. <laughs> bai. Zerzeba erakustea txirula eskolan, musika, zertako. Merkea eh, Baina merkea zertako. Ja. <laughs> <Yeah. risa> Ze joko zuzuretxian, osea, zu joko. <laughs> gu jotze genuen kankan. Bueno, hau besto bat jakotzeko izuet, alpe alperrik. E, eta gero, pos, pues, danborra zitzeiten asita, ezin nahi gabe utzi, herrietako danborradak. Honekin ez nukene gehiagil ustatu. Bai, e, ustez kontxentxu zere, e, ez gaudela dos. <laughs> ez gaudela ados, ez gaudela alde, ja, basta, e, mira eta hogei ez dago inungo beharrik, oza, saa... Ba, existitzen da musika elektronikoa. Bai. Dana, ja, bat. ez zin da, ez du balio. Ez, atze, bai, atzean gehiatu da gorde danborrak porque la ez dira día baina un rollo reliquia, ba, e, gero ekin daitekeen beste zarata batak izonena. gizonena. hemendik e, aipatzeko hau ez da bat, errespetutik guztiz da e, laguntzeko, baina mundu isildo. Bai. Eh, mesarkada bat elkarteari. Zegi? Egen el da Euskal Herriko gizon frustratu eta minduen elkartea. Besarka bat zuei emendik. E, iso ya, zai, ya, basta. Kriston zarata atzezu, eh? Eta hemen janarianakin janarianakin praktikatu duguna bai alde duke itxita da irikita. Postuek itxita. E, itxita eta hori da, bigarren zatia, irikita. <laughs> itxita. Itxita ere ala soñu orduan kontuz. <laughs> Baina, bueno, pizkanaka. Eta ez zinbait zuki itxita eta gabe, pues bakarrik. Vale? Ere, pues itxita eta bakarrik. Da morra bezala. Berdin, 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 morra, berdin. Berdin, morra berdin. berdin. Morra gabe Bai. Bai, zagero bizi joa, eta gero ezin ez bat adut, eta bestea. Bueno, horrekin kontuz. Eta azkenik, eta honekin jabai jarri behar dela oso serio, porque hau, da oso... <laughs> Ez kemuk hitu iten, no? oiz? <laughs> <laughs> e, da, beste soñu bat, ekin daitekena, ez dana ekin iten, lehen e, oian abotazuk zaratazurian kontua, una oso oso arduratuta, e, da, etxeetako estraktora, edo, bueno, suaineko kanpaia, edo <hazurra> zarata hauek. Ba, igoazen, serio jartza piskat intenso, inkluso. Zarata hauek, zazuk, etxeko estraktora, kristian soñu bat jatzeu. Jendea, iritxea puntuat ez diona molestatzen. Zezu, wau. Wow. Bai, Ken, kendu arte ez wow. Ken wow. konturatzen, ez? Mm -hmm. Kendu arte ez eta jende asko igual, kendu, ez da guatzen, kendu imardula. Ja. Yeah. <laughs> zuzabez zure txian, jarko deba, praktikoa, eta txan ere ulertu ezaten. Ez zabez zure txian, ez dakize, pututun, txan ez zu joak zungu ziakatu. Txan ez bat ostatxo bat zukin hoitutu. Ta ez dakaz Porque rumba va a cazu, ez, dakazu. <laughs> ez ja, tosta ahora da cazu. Eso se vale más hacia tosta ahora que da plancha que existitzen etzetan. Ta guinde hartu denok. Eta sartu ba pues jarriko zartagia ta ogia. Gainean. Arzu ogia hor, no ostras, que nunca jakinarazpenei eta aitorrek esantzula oso garrantzitsua zala. Eta tosta da pasa. Ja dago erreta, kriston ketzarra dakazu da kazu etzian. Kriston tostada da erre usaia. Eta lehioa iriki beharra, esatez du, ba, pues estraktora piztukot. Porque bat hau hemen jarrizun. Bak ez dule ezer tragatuko. Osa ez du ezer, ondo, sa, ondo esan da, estraituko. Osa, utziko guztia hor. Ez ez garbitu estraktora, ez dakizu nola garbitzean estraktora, seguruna. Eta latare piztu itezu. Eta gero igual haztu Piztuta da hola. Bueno, pues dine hori etxean honekin. Bueltaka. Bueno, laborat egin. <laughs> <laughs> Ni gauzabe Teitut. Eta esan nun, ba, pues, bai dago. Eta grabatu nun oain, no, epuntu jarriko egun audio hau, itxen pizkate, e, jarriko dugu audio hau, kontua guna audio hau, behalen Washingtoneko lagun bakatan, eta entzun audio hartu, eta atzeko zaurrea jarri, porque nik susmatzen un eta bain jarriko dugu audio hau, mesez entzun arretaz, bai. Hau da, nire laborategiko estraktorak, Bai.

Jetsingo <laughs> deu, jetsingo deu. <gülüyor> <gülüyor> <gül> eta, eta, de onko, bueno, pues, E, Washingtoneko lagun honek, erabelio programat jartzeko nere txeko estraktoran soinu atzeko zaukea. Eta eskubritu deu. Bueno, eskubritu behen nik. Ja, no. E, estraktoren zarata hoi, ez dela hausazko zarata bat beste gabekoa. Osa, dago, mezu subliminal bat, esateguna una, etzaude ondo, Oi, estraktor bat ez duzu esaten, eh? Gaizki zaude, komo gaina reafirmatzen zera gaizki zaude, eh? Zure zikina dago! Erosi rumba bat! Eta zeo, batzate rumbana pasatzen zen bat rumba salduzia? Bai. Ez que kriston pila. Oso nengati. Baina lokura bat, Kar eh? Zesartzaizu zuko txentera. Karo! Eta zu, guai, jikitzetzen esan zula, jo, gaur ze txarrain ezten fijo estraktora piztu zula lehenago. Eta <laughs> izaitu, pixkanaka, pixkanaka, barrua jaten. Hau, e, karon, ere estraktora fagorrekoa da, orduan euskera ziteu. E, Baina, itzainet Washingtonekoakin, eta bere indu proa berdina, eta berdin, eh? Osa, juar, juar bat, juni da rumba. Kukin jo, jauz, osa, eta hola ez esateu. ez esateu, Orduan... badala. Ez da, eh? Bueno, eso serio, ha. Ah. Itzali zuen etxeko estraktorak mesez, ja. Eta, pues, haunekan esateko, eta hau ekarren nahi nuen gaurko... Nola haituko jo, sekzio txogonetara, edo... Bat hauen ja itxilu gonez, que ja... Indenderia. <gülsusurra> Eskerrik asko, Aitor. Euskaderriko patxonarik barregarri nahi. Eh? Zuegon bidatza. Eskerrik asko, Aitor. <gülsurra> Bueno, ba, honekin eh, eh, amaituko dugu gaurko saioa, baina e, eh, amaitu aurretik eh, zure eh, txikitako argazki bat eh, jarriko dugu. Ai, ama! Zepolita! Bueno, agertzen da gume txiki bat, rubio, rubio. <risa> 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 ja, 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 super rubio. kristonantza, loren ekaneren kriston antza, eh? Argazki horretan. <laughs> ja. <laughs> ja. Ai, ama, baina zepolita zenbat urte da ume, bat. Iru. Estipa? Iru. Biru. Ez dago. Ez dago. Igual la da, usa, tako agus dira. Hume bat. Hume bat. Ondo, irri barretxua. Bai, eta oso, oso orgazki polita. Ba... Ba, huxe. Huxe. E, asko, etortze arren, eta gombida pena onartze sí, arren. Gaurti gaurrerako saioak aurrekoa gaurkoa eta denak oh, argia argi, argi, puntu argi, eusen argi, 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 eta gainontzeko plataformetan, baina argian ikusi, <susen> klaro. Eta bi este barru enberizango gara berezik. Muxu bat deno ez, ez bet tirarte, eh? baina bueno. Bia este badain, venga, agur. Agur. Agur.